Badator Jantxakun Irratiko festa, Jantxakun Irratiak urtero egia kulturetxean antolatzen duen jaia, larunbat honetan urtarriak 14 daukazue, aukera ondo pasatzeko egia kulturetxeko Gaztezenan. Gaueko 11:00 aurrera, bi areto beti bezala, badakizue areto handian aurten rock and rolla jarriko dugu, Low Electrico, Penny Cox, Screaming Targets eta Speed taldeek aretuko dira, eta Manu Pogo disjokeiak aretuko du gau osoa areto horretan. Eta areto txikian, gaitzaldi aretoan, John Celestino y los Activos, Funkideak, DJ Budin eta Reverend John Howell. Guzti hauek eskainiko dute gau osoan zehar musika etengabe, egia kulturetxeko ateak eta txarteldegia 11 laurden gutxitan irekiko ditugu, eta goizeko 6 arte, 6 eta 4 arte, musika egongo da, 6 ateak itxiko ditugu, beraz, egia kulturetxera, Gaztezenara, funtzaitezke Jantxakun Irratiko festaz gozatzea, eta Jantxakun Irrati ere sostengua ematea behar dugulako. Beraz, animo, eta gogoratu Low Electrico, Penny Cox, Screaming Targets, Speed, John Celestino y los Activos, Funkideak, DJ Budin, Reverend John Howell, eta Manu Pogo DJ-a. Hasta gutxi, ondo segi, 5 euroren truke, antxe ikusiko geha.